Kaixo, gaur irakurketa bat, Mariluz Estebanen Amaren heriotzak libreago egin ninduen. Eta liburu honetatik aukeratu dut Hurbil izeneko testutxoa. Tere Irastortzaren poematxo batekin hasten da. Honela esaten du poemak. Erantzun guztiak baldarrak dira. Galdera guztiak sinple egi dirudite. Eta irekita uzten diren ateek abandonatutako lekuak markatzen dituzte. Hurbil. Telebistaren aurrean dira etxeko egongelan, pantailaren pare, film bati lotuak, beren mundu propioan, ama semearen zilborrestearen berrasmaketan. Oraingoan western bat da, Buffalo Girls. Gizon arte batean kementsu eta libre bizitzen saiatzen diren bi emakumeen adiskidetasuna eta abenturak kontagai. Haietako bat, Calamity Jane izenekoak, haurdun gelditu eta utzi egin du alabatxoa umerik gabeko senar-emazte baten etxean. Ama batek ez du inoiz bere umea abandonatzen, hots egin du derrepentean semeak. Hori ezinezkoa da, bere bila itzuliko da, ikusiko duzu ama. Baina ez da itzuli, eta negarrari ekin dio, malko begiz hasieran, negar zotinez ondoren. Bere besuetan hartu eta alabaren onerako egin duela hasi da argudiatzen ama. Ez dela, ez duela maite. Maitasuna ez dela beti nahikoa. Ama horren bizimodua ez doala bat ume baten beharrekin. Umeak begiratu dio, betilun, eta haserrea eta bertigoa irakurri dizkio begi lausotuetan. Nien naiz joango, esan dio berehala amak. Nien naiz joango, errepikatu dio. Nik ez dut sekula alde egingo. Baina badaki, bere adin txikian, segundu batez izan bada ere, jakin duela, eta espero du ahaztu ere egin duela. Pelikulako protagonista bezala, bere ama ere, badela bere burua edozeren aurretik jarri ohi duen hoietakoa. Eta instant horretan, elkar besarkaturik, bi gizaki elkarrengandik egon daitezkeen hurbilen egon dira. Zer da guraso izatea? Eta listo gaurkoa. Hurrengo bat arte, aio!